Egunon, gaur jarraitu ingo dugu azido nukleikoekin. Bere buruaren kopiak nola egiten diren aztertuko dugu oraintze. Bueno, badakizue ADN-a helize bikoitza dela. Beraz, lehenengo ginkizuna da helize bikoitz hori zabaltzea. Horretarako badaude proteina berezi batzuk, entzimak diturikoak. Horietako askok parte hartuko dute prozesu honetan. Eta lehenengoa sartuko da naizengo da helikasa. Entzima honek, helikasak, helizia banandu egiten du. Gero beste entzima bat sartzen da, primasa izenekoa. Primasa honek egiten duena da, beti norabide berean irakurri egiten du, eta sortuko duena izango da ARN kate txikitxo bat, zebadorea deiturikoa. Gero, joanengo da, eta hirugarren entzima bat sartuko da, ADN polimerasa bat. ADN polimerasa honek egingo duena izango da luzatu zebadorea, baina kasu honetan sartuko dituen nukleotidoak izango dira ADN-arenak. Beraz, ADN-aren kate osagarriak egingo ditu. Eta gero, zebadore hori joan egiten da, suntzitu egiten da, hidrolizatu apurtu, eta bigarren mota bat ADN polimerasarenak, utzune hori betengo du, baina kasu honetan ADN-ren nukleotidoak erabilita. Eta gero, zatiak egongo direnez, zati horiek lotzeko ADN ligasa izeneko entzimak egingo du. Ba, zati horiek elkarren artean lotu. Orduan, erreplikazio hurkil hauek hemen sortzen direnak, gero eta gehiago zabalduko dira, eta erreplikazio hurkilak bata eta besten artean dagoena ailegatu egiten direnean, ba, ADN ligazak elkartu egingo ditu sortutako ADN kateak. Eta azkenean, eukiko duguna izango da, bi kate, bi helize bikoitz, hasieran bat, kenuen lekuan. Bi helize horietan, kate bat izango da jatorrizkoa, zaharra, eta beste izango da berria, guztiz berria. Noiz komeni zaio ADN-ari bere buruaren kopiak egitea? Noiz egingo du bere erreplikazioa? Main zuzen be, ugaltzera doanean. Zelula bat ugaltzen joan baino lehen hau, bere informazio genetiko osoaren kopiak edo eduki behar ditu. Gero bi zelula alaben artean banatzeko. Baina ikus dezagun bestela, bere ziklo arruntean egiten duen funtzioa normala. Zertarako daukagu material genetiko? Bain zuzen be, hemen dago informazio guztia, zelularen prozedura guztiak edo kontrolatuko dituena. Eta nola egiten da hori? Bueno, badaude bi pauzu. Lehenengo, hemen dagoen informazio genetikoa transkribitu behar da, transkripzio bat gertatu behar da. ADN-an dagoen informazioa, ARN molekula den baten isladatuko da. ADN-a inoiz ez da taratzen eukariotoen kasuan nukleotik, baina ARN mezulari honek, mezu eramaten duena, bai ataratzen da nukleoaren poroetatik eta llegatzen da zitoplasmara. Eta zitoplasman gertatzen da informazio genetiko horren itzulpena. Hau da, ARN mezulari honek daraman informazioa, itzuli egiten da, eta informazio horrekin sortu egiten dira proteinak. Eta hori gertatzen da, zitoplasmaren organulu berezi batzuetan, erribosometan, hain zuzen ere. Eta orain, transkripzioa ikusiko dugu pizkat. Bueno, badaukagu ADN helize bikoitza, eta pentsatu hemen dagoen informazio genetikoa interesatzen zaiola zelulari, ba, hor dagoen informazioarekin proteina konkretu bat sortzeko. Egin beharreko lehenengo gauza izango da helize bikoitzori bi helizetan edo barkatu bi kateetan banandu. Bi kateak banandu eta gero hartu egiten da kate bat zeina eredu izango dan, eta hor dagoen informazio transkribatuko da ARN mezulari bat sortzeko. Egon behar da hasieran nukleotido segida bat konkretua adieraziko diona, hortik hasi behar dala irakurtzen. Orduan, sartzen da entzima bat, ARN polimerasa izenekoa,
eta hasierako nukleotido segida horretatik hasiko da irakurtzen norabide konkretu baten, eta sartuko ditu ADN-aren base nitrogenatuen osagarriak diren ARN-aren nukleotidoak. Haien artean lotuko ditu eta kate hau gero eta luzeagoa izango da. Noraino irakurtuko du? Bueno, ARN polimerasa honek ezagutu egiten ditu ere nukleotido beste segida bat amaiera adieraziko diona. Eta orduan, kasu horretan, horra llegatzen denean, ez du luzatuko gehiago sortzen den ARN molekula, eta ARN molekula hori askatu ingo da. Jakinak ero egin behar dana da, helize bikoitz hori berriro birsortu, hau da, bere ADN kate biak elkarren artean lotu. Eta gaurko ez dugu ikusiko gehiago, urrengo bidean ikusiko dugu nola gertatzen den itzulpena. Ongi izan!